Igandeko udal eta foru hauteskundetan Nafarroan izango da arretagune nagusia. Nafarroako gobernua izango baita jokoan. Emaitzek argituko dute laukoak gobernuari utziko dion, ala indar politikoek bestelako itun bat bilatu beharko duten gobernua osatzeko. Iruñean berriz, ikusi beharko da EH Bilduk Joseba Asironen eskutik alkatetza errepikatuko duen. Horrez gain, beste herri handi batzuetan ere aldaketaren indarre jarraituko duten argitzeke dago. Esaterako, Lizarran EH Bilduko Koldo Leozek segiko duen, eta Tuteran, Ezkerrako Eneko Larrarte berriro alkatea izango den. Altsasuko auziak herri horretako bozetan eraginik duen argitzea izango da beste galderetako bat. Espainiako bozetan, Belpozu eta Altsasuko gaztetako baten amaren hautagaitzak EH Bildukoak jaso zituen boto gehien. Gasteizen, EH Bilduren eta EAJaren artean dago indar bozkatuena izateko borroka. Oso alde txikia iragarri dute bi indar horien artean. Aurreko udal bozetan, PP izan zen alderdi bozkatuena, eta EH Bildu bigarren indarra. Javier Maroto popularra alkatetzatik kentzearen ezoiko erabaki hartu zuen EH Bilduk. Hirugarren postuan gelditu zen EAJari eman zizkion bere botoak, eta Gorka Urtaran egin zuen alkate. Arabako Errioxan bestalde, ikusteko dago PP-k azken bozetan izan duen beheranzko joera nabaritzen den, eta hala bada nora jotzen duten boto horiek. Bizkaian, Barakaldoko udala berreskuratzeko apustua egin du PSek, Alfredo Retortillo Jaularitzako Turismo Sailburua hautagai aurkeztuta. 2015ean EAJ jarri zion etena sozialisten 32 urteko aginteari, 52 botoren aldearekin. EAJak berriz bermeo du begizkota. Herriko alkate izandako Idurre Bideguren EH Bildukoa Espainiako Kongresurako hautatua izan da, eta ikusi beharko da koalizioak lehen postuari eusten dion. Gipuzkoan hainbat herritan espero da EAJaren eta EH Bilduren arteko lehia estua. EH Bilduk Arrasate eta Bergara eskuratzea lehentasun dituela adierazi du. Zumaian eta Ordizian ere litekena da paretsu aritzea. Urretxun 15 botorengatik irabazi zuen EAJak 2015ean. Errenterian ikusteko dago PSOEk Espainiako bozetan izan zuen gorakadak eraginik baduen, eta EH Bildu gainditzen duen.